Kaixo, gaur basoko animalien bilduman urtsintxa, ontza, hartza eta oreina ezagutuko ditugu. Goazen ba! Kaixo, urtsintxa naiz, katagorria ere deitu naitekeena. Ugaztun txikia naiz, 4 hanka motz ditut, buztan luzea da iletsua, da hortz zorrotzak. Zuhaitzetan bizi naiz, han eraikitzen dut nire zuloa bertan bizitzeko. Beraz, basoa da nire bizi eremua. Lurralde epelak gustatzen zaizkit. Azkarra naiz, zuhaitzetan lasai ibiltzea dut gustokoa eta gutxitan beheratzen naiz lurrera. Adar batetik bestera salto eginez mugitzen naiz. Zuhaitzen artean mugitzen ni baino trebeagorik ez dago. Baditut senideak, adarren artean egan egiteko gai direnak. Ni beste aldetik igeri egiteko gai naiz, isatsa norabidez aldatzeko lema gisa erabiliz. Animalia karraskaria naiz, hau da, hortz ebakor luze pare bat dut, kurbatuak da etengabe hazten direnak. Horiekin elikagaiak marruskatzen ditut, beheko baraia aurretik atzera da alderantziz mugituz. Sagua, kastorea edo marmota dira ezagunak diren beste karraskariak. Intxaurrak, ezkurrak eta halako fruituak jaten ditut. Gutako batzuk, goseak jota egonik, txorien arrautzak edo intsektuak ere jaten dituzte. Etxai bat edo harrapakari bat ikustean, isatsa astintzen dut da zarata ikaragarriak egiten ditut gainerako urtsintxak ohartzeko. Beno ba, zuloa apaintzera noa orain. Agur? Urtsintxari bezala, gustatzen alzaizkizu zuri fruitu lehorrak. Eta basoan egonda, erreza ez bada ere, ikusi alduzu inoiz urtsintxa bat enborretik gora edo bera. Ni bai. Kaixo, ontza naiz? Hegaztia naiz, hegan egiten duena. Arrautza batetik sortu nintzen, 7 anai arrebekin batera. Nire amak hilabete bat eman zuen arrautzak berotzen gu oskolatik atera baino lehen. Gure abia zuhaitz lehor baten zuloan zegoen. 6 aste bete nituenean abia utzi nuen. Gautxoria naiz. Hau da, nahiago dut gauez ibiltzea. Gaua da, gehien bat, janari bila ateratzen naizenean. Ezin ditudanez begiak mugitu, burua alde batetik bestera mugitzen dut, nire inguruan dauden gauzak ikusteko. Belarriak diruditen lumak ditut buruan, baina ez dira belarriak, entzuteko
begien ondoan ditudan 2 zulotxo erabiltzen ditut. Begi borobil handiak ditut. Nireak horiak dira, eta badira beste kolore batzuetakoak ere. Munduko kontinente guztietan aurkituko gaituzu, Antartikan izan ezik. Euskal Herrian adibidez, gutako 3 familia bizi gara. Horien artean, ni baino txikiago diren mozoloak. Ikustezinak diren zatak. Edo ontza zuriak, elizetako kanpaindorretan aurki ditzakegunak. Mundu osoan esan nahi ezberdinak eman dizkidate. Euskal Herrian adibidez, adimen gutxiko animalia bezala irudikatu naute? Aintzinako Grezian, jakiduria irudikatzen nuen. Amerikako herri batzuetan berriz, zorte txarrekotzat hartzen naute. Eguzkia badoa, zuloa uzteko unea. Agur! Ikusi duzu inoiz ontzarik? Zoritxarra, jakituria, tolesgabetasuna. Hainbat esan nahi, baina ze esan nahi emango zeniokezuk ontzari? Kaixo, hartza naiz. Animalia ugaztuna naiz. Amaren tripan hasi nintzen, jaio baino lehen. Nire lehen hilabeteak amatxorekin igaro nituen esneaz elikatzen. Gorputz handia dut, 4 hanka sendoak eta isats laburra. Ile luze eta lodia dut. Nirea marroia da, baina badira zuriak direnak, baita beltzak ere. Buruan mutur luzea eta belarri biribildu txikiak ditut. Tamaina handiko animalia naiz, txakur handiena baino handiagoa. Eta bakartia, hau da, ez naiz talde handietan bizi. Ni orojalea naiz, hau da, haragia zein barazkiak edo frutak jaten ditut. Baina hartz guztiak ez gara orojaleak. Hartz polarra haragijalea da, eta nire laguna, panda handia, batez ere bambu hostoak jaten ditu. Gorpuzkera astuna dut eta martxa baldarra. Hala ere, korrikalari gaitua naiz, eskalatzailea eta igerilari ausarta. Nire familian barne 8 espezie daude, eta gutxi bagara ere, hainbat leku ezberdinetan aurki gaitzakezu. Ipar poloan, hartz polarra bizi da. Ipar Amerikan, grizzly hartza. Txinan, panda handiak zein gorriak bizi dira. Eta Europan, hartz arreak dira besteak beste. Hauetako leku batzuetan desagertzeko arriskuan gaude. Aintzinako Euskal Herriko lurraldeetan 3 hartz familia bizi izan ziren, gutxienez. Horietako astarnak
hainbat leizetan aurkitu izan dira. Ekaingoan, aintzinako hartzen marrazki batzuk ikus daitezke ere. Gaur egun berriz, gertuen bizi diren hartzak Pirineoko mendietan daude. Neguan, gordelekua bilatu eta bertan ematen ditut egun lo hibernazio aldi luze batean. Baina gaur, eguzkia da zeruan, eta lehen, sagarrondo zoragarria ikusi dut bidean. Beraz, banoa janari bila. Agur. Bazenekien Euskal Herrian, hartzak bizi izan zirela. Zein da gehien gustatzen zaizun hartz mota? Eta zergatik? Kaixo, Oreina naiz. Animalia ugaztuna naiz. Baso eta landetan modu basatian bizi naizena. Jaio nintzenean hile gorrizka nuen. Azia ala, nire hilea marroia bilakatu zen. Sabela eta ipurdi inguruan izan ezik. Han, zuria baitut? Lau hanka luze eta mehe ditut. Gorputz handia da buru txikia. Arrak, gure adar zoragarriengatik ezagunak gara mundu osoan. Urtean behin, adarrak guztiz aldatzen ditut. Gure jatorria Asian izan bazen ere, une honetan munduko hainbat lurraldeetan bizi gara. Espezie gehienak ipar hemisferioan bizi gara. Europan, Asian, ipar Afrikan eta ipar Amerikan alegia. Belar jalea naiz. Hostoak jatea pila gustatzen zait. Emeek talde handiak osatzen dituzte haien umeekin batera. Arreek aldiz, talde txikiagoak nahiago ditugu. Askotan bakartiak ere gara. Senide asko ditut munduan zehar. Ezagunak dira altzea, bere adar handiekin. Uapitia, nirekin antz handia duena, baina tamaina handiagoa duena. Karibua, elur oreina ere deritzona. Edo uemula, ego handeetako oreina. Beno ba, basoan paseotxoa egingo dut orain. Agur. Orein bat ikusi alduzu inoiz? Nun? Eta bazenekien oreinak hostoak jatea gustokoa duela. Hurrengor arte. Agur!